Bueno, egunon, ja eguerdion. Kronometroa jarri dugu, ordu erdi, seguk. Ez daukagu ez lorean, ez gotzonen, ez honik bintzat. Ez arkaitzen abilezia hori ordu erdiko testu bat idazteko. Egingo dugu beroketatxo bat. Bai. Ariketa batzuk edo. Luzamendu batzuk. Orduan, 30 minutu pasatzen diranean, bukatuko dugu eta listo. Minutu bat pasada ja, Orduan, horri helduz, eta Oier lagun izan da hemen alboan, bazelanez bere azken liburua hartu pixkate bidea egiteko eta aprobetxatu nahi neuke berak liburuan daukan zita bat. Hemen gaurko nere oraingo egoera kontatzeko. Berak dio, zailena ez da besteek egiten ez dakiten zerbait egitea. Zailena norberak egiten ez dakien zerbait egitea da. Nik hau ez dakit nola egiten den, honetaz hitz egitea. Baina, bueno, nonbaitetik hasi beharko dugu. Kasetari askok Euskal Teatroan ari garenean, antzerkian ari garenean, kasetari askok halako galdera potolo bat, elkarrizketa guztia egin da gero, halako galdera potolo bat egiten digute normalean, gorrotu dudan galdera bat. Eta Euskal antzerkia nola dago? Eta orduan, galdera horretako, egunkari batez, egunkari asko beharko genituzke. Baina pixkat adarra jotzeko, Oierri ia galdera berdina egingo diot. Ze Oierrek bere liburuan Euskal Teatroaz bapatean komentario bat egiten du. 2008 urtean zan eta okerrez panabil, bera joan zan Donastiko gaztetxera eta han zorionez nik zuzendutako aulki hutsa ikusi zuen eta berak afirmatzen du liburuan esanez, atzo aspaldiko partez Euskal Teatroa ikusteko sentsazioa izan nuen. Eta gero bukatzen du esaten, aretoa lepo, giro ederra, ikusmira, ezustea, gozamena. Zer da orduan zutzako Euskal Teatroa? Seguro nire liburua dela, a ber? Ez naiz gogoratzen. Nahi baduzu, bigarren galderara pasatzen gara eta ja, Bueno, zin zan galdera? Ze gauza, zer sentitu zen duen? Bai, Zer da, zerbait identifikatzeko, zer gaitik esaten duzu, hau Euskal Teatroa da. Bai. Bueno, argi dago, lehenik eta behin, hobeto ematen zaigula biluzik ateratzea saltoka holtza baten gainea Rafael Karra kantatzen, publiko horrean hitz egitea baino, beraz. Saietuko nahi zerantzuten ala ere. Nire trakestasunean. Hori, 2008an izan zen, urte asko pasa dira. 10 urte, bai. 10 urte. Gazteagoa ginen. Eta, kosta egiten zait, bueltatzea une haietara, baina esago nuke horrek baduela, etortzen zait berehala antzerkiola imaginarioa aipatzea, ez? Gazte garaietan hasi ginenean teatro egiten eta normala denez bilatzen genituen referentziak, bilatzen genituen inspirazio guneak, bilatzen genuen nor kopiatu, eta hor topatu genuen lehen biziko aldiz euskaraz, guretzat zeozer ezberdina suposatzen zuen antzerki mota bat, ez?
Gainera, etzena bakarrik estetikoki edo dramaturgikoki zerbait berria eta ausarta, baizik eta taldea bera antolatzeko moduan guri erakargarria egiten zitzaigun eredua planteatzen zuena. Hor, guretzat, zabaldu zen ate bat antzerki egiteko gogo horretan, ez? Euskaraz antzerki egiteko gogo horretan. Eta hortikan, uste dut, garai hartan oandikan ez genuela elkar ezagutzen askorik, hortxe. Eta bueno, garai hartan, ez dakit antzerki hola ordurako amaitua zegoen, baina hasi zinan lanean iparraldean, esango dut. Ez naiz akordatzen, uste dut, hainbat proiektu egon zirela foku bat sortu zelan, Ibain eta hor egon zan, hasi zan kolaborazioa Petiten 3 bakarrezketa hauetan, aurkitz hutsa zan bakarrezketa hauetako bat, eta guretzat ere Petit talde guztiz ez ezaguna zan, gero jakin genuen Antxon Lukuren ikasleak izan zirela Fustarrak eta bar, bai orduan guretzat ez ezaguna ziren. Eta batez ere daukadan akordua aurki hutsa ikusita eta nondik datozen sentsazio horiek, ez? Bazan, lehenik eta behin itzulpena etzen euskarazko teatro bat. Hau da, bazan sentsazioa benetan euskaraz zala, baino ez ordura arte ikusi genuen, antzerki profesionalean baita esateko ikusi genuen bezala, gehienetan erdaraz arrakasta edukitako testu batean euskarazko itzulpena, ez? Hor bazan, erraietatik hitz egite bat, jatorrezko testuak sarrirenak ziren, eta hor bazan euskara beste leku batetik ateratzen zen. Gorputzaren beste leku batetik. Eta hor ikusten zen berehala sormen prozesua euskaraz izan zela beste helburuarik, ez? Eta hor hasi ginen sentitzen euskaraz lan egiteak eskatzen zuela beste zerbait. Eta gorputzetik atera behar zela beste modu batean. Eta nik gogoan dut lan hartan oso, oraindik agian ez genuen definitua, ez? Baina oso argi sentitu genuela hori. Gogoan dut Manes Izerditan, eta benetan lan fisiko potentea egiten zuen, testua ere bazegoen, neko poetikoa zan, uste dut sarrien gehiago zian poemak bestera bateko testuak baino, eta agian mundu inkontziente xamar batean, baina hor zozer esnatzen hasi zan. Eta gero garai bertsuan uste dute Fausto ikusteko aukera eduki genuela, eta niretzat izan zen Lukuren antzezlanura oso momentu impactantea. Eta bueno, ez dakit galdera erantzun duan, behintzat tenbleke ja pixka kendu zait. Ni bueltatuko dizut. Aipatu dut antzerki hola imaginarioa, eta neu, egon esor pentsatzenean nondik aterako nituen zuri egiteko galderak, eta akordatu naiz, garai hartan nik gehiago ibiltzen kazetari lanetan nenbilen, eta desentetan elkarrizketak egin nizkizun, eta hasi nintzen artxiboa harakatzen, eta topatu nuen justu... Ez dakit ziurteko izango, baina argiako elkarrizketa bat, zeinean justu hortxe izan sortzen huts teatroa, etapa berri bat, eta aipatzen zen nuen nola, egin zure bidea izan zen, berrizetik Madrilera, antzerki ikastera, espainolez, buelta baino Bilbora, eta hor esan dezagun antzerkiolarekin elebitan, edo bi bertsiotan behintzat, eta berrizera buelta, ziklo bat osatu, eta hor hartu zenuen erabakia euskara hutsez lan egitekoa. Orain oso arraro egiten zaitzu gogoratzea antzerki erdaraz egiten. Zu nola gogoratzen duzu zure burua? Arraro egiten zaizu ere, edo? Bai, egia. Ni berrizen bizi naiz, baina markinakoa naiz. Markinatik joan nintzen Madrilera. Elkarrizketan gaizki jarri nuen? Joan nintzen Madrilera, erderaz ikastera eta erderaz antzerkia egitera Euskal Herrian ez zegolako. Horregatik. Eta joan nintzanean Madrilera, pentsatzen nuen Euskal Herrira itzultzea 80 urterekin eta 2 Oskarrekin. Eta orduan esan nengo nion Euskal Herriari
orain euskaraz egiteko posible da, eta Oskarretan esango nuen presoen alde hau, sari hau, baina dena ingo nuen erderaz. Eta kapapatean ja esango nion euskal munduari orain posible dugu guk ere euskaraz egitea. Halako urgentzia batek, edo ez daki zerk lehenago ekarri ninduen Euskal Herrira. Beraz, Oskarrak irabazteko bide hori ja pixka bat saiestu nuen edo ja nahiko imposiblea uste dut izango dela. Nik uste dut etzegoela transmisio hori. Niretzat ni antzerkia egitea, nire herrian zen marikoien gauza, edo drogadiktoan nintzen, edo sektetan nengoen. Hori zen nire herrian zegoen kontzeptua. Eta oraindik askorentzat, baina antzerkitik bizi zara. Galdera hori oraindik badaukagu. Beraz, kulturaz hitz egiten dugunean baita ere, kulturak daukan babesa edo kulturak daukan hortaz ere hitz egin behar dugu, zer den kultura eta zer den antzerkia. Antxon Lukuk berak askotan aipatzen du baita ere, ezta? Etxean ikusten badugu familiko baskaloste batean gaztetxoa bertso bat botatzen, bertsoa edarki bota du eta ongi dago. Baina ikusten badugu imintzioka eta zerbait imitatzen eta zerbait graziosoa egiten, ja paiaso bat da. Osea, ja ez dago ongi ikusia. Orduan, antzerkiarekiko daukagun harremana ere, bortitza da euskal kultura hegemonikoan, edo gure euskal munduan. Azkenean, ni joan nintzen erderaz egin dut, hori zelako naturalena. Madrilen erderaz ikasi nun, eta erderatik etorri zitzaidan mundu guztia, eta han ezin nuen euskeraz egin. Bilbora joan nintzenean, bapatean batzuk euskaldunak ginen, eta beste batzuk erdaldunak. Beraz, euskaraz eta erderaz egitera bultzatu ninduen. Hau da, 1980ko hamarkadan, 80ko hamarkadan, pixkat euskal antzerki talde guztietan sortu zen dinamika berbera. Euskaraz eta erderaz egitea antzerkia. Eta azkenean nire jatorrira itzuli naizenean, ez Markinara baina bai Berrizera, eta Aulestin kokatu dudanean nire egitekoa, hor ja zerbait ideologikoa sartzen da, zerbait ja esaten duzuna, zerbait kontzientzia bat sartzen da, eta sartzen da beste zerbait, lehen bazegoena, baina etzegoena piztua, nuen behar hori sentitzen. Eta hor ja bai, esaten duzu, ez, hemen ja gauzak aldatu behar dira, eta orain hasiko naiz, euskarazko antzerkia egiten, euskaraz bakarrik, ze hasi behar zara borroka batzuk egiten, bai ala bai. Ze ez dago besterik. Existitu nahi badugu, euskaraz, ez dago besterik. Orduan, azkenean prozesu natural bat izan da, baina gaur egun kontzientea dena eta politikoa dena, jarrera bat. Horri helduta, zuk galdetzen duzu, antzerkian, edo berak galdera asko planteatzen ditu, eta zerbait badago interesgarria da, hostia, grabatzen ari da, ezta? Bestela mikroak enduko nuke, planteatzen duen galderetako bat, pixka bat eskertzekoa da, pentsa, zertan ari garen gu, euskaraz ari garenok antzerki gintzan, antzerkian ez dago antzerkiari buruz ez dago ezer idatzia. Baina da, utxunea, orduan, nik pentsatzen dudana da, orduan, nik ikasi dudan, nire parean dagoen jendeak, hau da, zuek, zer dakizue antzerkiaz? Zer da antzerkia? Bertsogintzara joaten banaiz, badaude bertsogintzari buruz,
nire bustarri nire maixo izan zana Markinakoak, badu bere liburua. Bere liburua du. Nire generaziokoa izan zen bertsolari bat, berria jaio ginen, Jomaiak atara du liburua. Badakigu bertsogintzaz ari garenean, badakigu zertaz ari garen gutxi gora bera. Baina Euskal Teatroaz ez. Orduan, orain hasi da pixka bat, haize hori edo etortzen, nik eskartu dudana, Antxon Lukuren libertitzeaz, bapatean aurkitzen dugu, eta aurkitzen dugu, bapatean, Oier Gillanek ere, idazten digula antzerkiaz eta gogoetatzen duela antzerkiaz. Eta hori, kriston arnasgunea da guretzat. Eta horrek, dakizun bezalazuk, zuek ez dakizu, niri ere eraman nau, aktore izateaz aparte, beste 20.000 gauza egin behar izateaz, adibidez, hau, edo adibidez, liburu bat idazten hastea. Ze guk ez badugu egiten, inork ez du egingo. Zure galdera bati ia erantzuterik daukasun. Antzerkian euskaraz estreinatzen den horretatik, zenbat lanek egiten dute sortze prozesua euskaraz. Estreinatzen diran zenbat lan daude pentsatuta euskaraz sentitzeko, euskaraz komunikatzeko. Zer urtekoa da? Hori pixka lehenago. 2007. Nik uste horrek badu zerikusia lehen aulki hutsa ikusterakoan sentitutakoak aipatzerakoan esan duanarekin, ez? Berehala, nik uste dut, publikoa ez da tontoa, eta ni osartu da nun neure buru, baina orain ez dakat oso argi tonto hitza. Ni publikoaren parte naizen neurrian ere, jasotzen duanean antzezlan bat berehala somatzen dut euskaraz ari direnean, nondik ari diren, ez? Gero eta gehiagotan topatzen ditut zorionez, azken esango nuke 10-15 urtetan egon diren estreinaldietan, sortu diren talde berrietan, gero eta gehiago ematen ari dira sortze prozesuak euskaraz, baina nire ustez duela urte batzuk etzan hain ohikoa, edo izan zan garai batean galdu intzan eta berreskuratu egin da, ez? Eta antzerkian ez da kasualitatea, eta beti gabiltza sortze prozesuak goresten, goraipatzen, eta, zuk ondo dakizu, antzerki kalitatezko sormen prozesu aldela kolektibo bat ematen denean, horrek eragin oso handia dauka azkeneko emaitzan, eta sumatu egiten da. Hor, guztia da garrantzitsua, eta guztia da antzerkia. Garrantzitsua da aktore batekin lehenengo aldiz kafe bat hartzen dezunean nola seduzitzen duzun, zein hizkuntzan, gero ensaioetan zein hizkuntzan hitz egiten den, zein hizkuntzan kabreatzen garen, eta ez da erresa, ni daukat joera haserretzen naizenean erdarara joateko, ni inkonstientea eta jatorrizko hizkuntza gaztelera delako, ez? Eta ahalegin ikaragarri egin behar dut euskaraz kabreatzeko. Lortzen ari naiz. Baina garrantzitsua da, eta benetan sortze prozesu guztia euskaraz ematen denean, azkenean, eta hor Lukuk ere askotan aipatzen du, ez? Teatroa horregatik delako beti politikoa, edo izan behar litzatekela. Sortze prozesuetan ematen delako azken batean mikrojendarte batean eman daiteken zerbait, edo nolabait tamaina handiago batean gertatzen den zerbait. Talde bat elkartzen da, jende bat, negoziatzen dute beraien artean helburu bat, amets bat, utopia bat, hasten dira estrategiak planteatzen eta iritsi behar dira lortzera, estreinaldira, ez? Eta ikusi zer eragin daukan horrek beste jendearengan. Orduan hori oso politikoa da. Eta, zentzu horretan, sortze prozesuan euskaraz aritzare bilakatzen da oso politikoa eta oso garrantzitsua eta oso humanoa ere. Orduan, nik uste dut hori guzti hori publikoak somatu egiten duela. Eta engantzatzen dela horrelako antzezlanekin euskal publikoa beste modu batean. Eta nik uste dut holtza gainetik ere sumatzen dela, ez? Tokatzen zenzunean egitea zerbait oso ortopedikoa jatorrizko testu baten itzulpena denean, zuri tokatuko zitzaizun inoiz, niri gutxiago. Adibidez, egin dituzuen karguzko lanak, ez? Eta sortzen den harremana publikoarekin nintzat ezberdina da. Ez dakit. Eta hor gogoetatzen duzu parkatu. Bai. Pixkat liburuan aurrerago, ja 2 urte aurrerago, teatro postdramatikoaz adibidez. Teatro postdramatikoak euskerari zabaltzen dizkion,
ez dakit zozen nabilen, euskarari zabaltzen dizkion ateak, ez da? Pixka bat lehen teatro narratiboago bat zegoela eta itzulpengintzan baita ere, hau da, beste kulturetan, beste herrietan egiten den antzerkia ikusi eta guk ere berdina ingo dugu, baina euskaraz, eta bapatean agian antzerki postdramatikoak beste ate batzuk irekitzen dituela. Ez dakit zuzen edo nabilen. Bai, ez da inbesteako. Azkenean teatro postdramatiko eta gauza edia palabroak eta, bueno, erabiltze ditugu batzutan, kokatzeko eztabaida batzuk. Baina azkenean autu bat gehiago da. Baina beharrezkoak dira eta behar ditugu baita guk eraiki gure hizkuntza horiek, behar dugu estetika batez hitz egin eta hitzak aurkitu edo berrasmatu. Osea, oso polita da, ze bestela oso pobrea izango da gure antzerkia. Behar ditugu, ni Indiara joaten izenean hitzak, gauzak hitzak izena daukate, guk ere euskaraz hitzak jarri behar dotzagu, hitzak aurkitu behar ditugu, eta gure antzerkiaz hitzak postdramatikoa. Egin daiteke teatro narratiboan ere horrelako ahalegin bat. Uste dut azkenean aukerak direla eta garrantzitsuena dela zintzoa izatea eta honestoa eta benetazkoa, ez? Eta benetan etengabe exigitzea zure buruari hor egotea ez konpromisoagatik eta ez dakit. Eta, bueno, teatro postdramatikoa edo dramaturgia berriak edo beste modu batean esan da kode esperimentalagoak probatzea antzerkia, horri palabroan hitz jar altzaizkio, ez? Niretzat interesgarri izan da, eta hori ere badator antzerkiola zentzu horretan guretzat izan zen referentea, badiruela eta rapari buruz esandakoekin horrek oihartzun egiten dit, ez? Ematen duela dramaturgia berria, gauza esperimentalagoak eta horrelako gauzak euskaraz ezin direla egin, edo oso gordeta dagoela terreno hori, zirkuito hori erdarari. Guk gure lanetan horrelako kodeak planteatzen ditugunean guztiz apurtzea narratiba, eta bar, gure referente nagusiak dira gaztelerazkoak. Eta egiten dezunean horrelako kodigo batekin lan bat, adibidez Bilbo batean, inkomodidade bat sumatzen duzu euskaraz egin izanagatik, ez? Euskarak lekurik ez balu bezala, gauza modernoetan edo esperimentaletan programatzaileen eta barren aldetik ere euskara aurreiritziz beteta dago, ez? Eta horrek berak motibatzen gaitu. Hor sartzea da zaila, da ez erosoa, da mingarria, baino hor dago zer interesgarria, ez? Beti etortzen zait masajistaren irudi hori, ez? Masajeak sartzen dituzu horatzak mina dagoen lekuan, baina justo horrek lasaitu egiten du eta zozer askatzen du, ez? Baina mina dagoen lekura joan behar da, eta arte estenikoen arloan eta euskaren ikuspetik nire aukera pertsonalean hor somatzen dut min bat. Ezin da izan esperimentala, moderna, hori gero ere zer den, ez da luze bat da, ez? Baina oso interesgarria, asko gustatzen zen jendea zeroso ikustea. Bat jaialdian edo horrelako testu ingurutan, ez? Egiten duzunean horrelako antzerki bat euskaraz. Eta, gustatzen zait. Eta zentzu horretan, hor badago bide bat, izan daitezke beste batzuk ere. Egin daiteke teatro narratiboa ere oso modu esperimentalean. Kontua da aurreiritzi horietatik askatzea eta benetan jartzea gure burua leku batean zeinean dena jokatzen duzun, ez? Eta sentitzen duzun ez erosoa dela eta, horrek inguruan sortzen duela zerbait. Gero, horrek ikuspegi suizidistikoa da, oso gutxi saltzen dela, oso zaila dela mugitzea, eta inkluso zure inguruko jendeak ez dura ulertzen askotan, ez? Baina interesgarria da. Eta horri lotuta, parkatu, eta berriro nik egingo dizut galdera, lotzen duzu euskarazko teatroa, eta garrantzitsua da baita ere. Euskara, esaten duzu, euskaraz egiteari sarri lotu izan zaiolako amateurtasuna. Horregatik, beragatik, hizkuntza hautuagatik. Edo horri atxikirik publiko faltaren aitzakiagatik, hori askotan entzuten dugu guk. Nos vamos a programar en Barakaldo. No va a venir nadie. Claro, si no programas, evidentemente no va a venir nadie. Eta bestelako gurpil zoro batzuengatik. Eta hor gu amorratzen gara, eta hortan ari gara borrokan baita ere espazioak hartu behar ditugu. Baina espazioak ez bakarrik Arriaga Antzokia asteazkenetan euskarazko antzerkia egiteko. Edo astelenetan.
Ez, asteburuetan edo Baionako eszena nazionalean egitea, azpititulu hori gabe. Baina, bueno, igual onak izan da, azpitituloa jarri frantsesez. Nahi duzuena, baina guk periferian gaude, eta ondo dago, baina zentralidade bat aurkitu behar dugu. Zentralidade bat aurkitu behar dugu baita ere, nola liteke, baina zuek imaginatzen duzue futbol talde bat, bere futbol zelaitik kanpo entrenatzen? Ba, antzerkian hori gertatzen da. Periferian gaude eta ez gaude antzokietan, ez gaude herriaren zentralidadean, ez daude herrietan antzerki tailerrak. Nola egongo da zaletasuna, antzerki zaletasuna, espadago tailerrik? Barkatu, galdera zuri bota dizut. Nun sinatu behar dut. Erantzun dezu ja, beste galdera bat egingo dezut. Lehen aipatu dugu antzerkiolatik arte drama huts teatrora egon zen pauso hori, ze horrelako gauzak ere teatro estetikaz aparte teatro taldek egite dituzten auto politikoak ere referentzia bilakatzen dira askorentzat, ez? Eta antzerkiola aipatu dugun bezala beste kode batzu, poetika bat bilatzea, estetika bat eta bar, arte dramaren kasuan euskara hutsez lan egiteko autu hori egitean, horrek eragin zuen estetikaren aldaketan, edo ez du zerikusirik, hau da, antzerkiola zen estetika poetika baten bilaketa bat zegoen, eta arte draman, bada teatro narratiboagoak, jarraitzen du kodeen bilaketa batean, adibidez déjà vu eta petitekin egiten den, edo axutekin egiten den elkarlanean, baina era berean badago gaiekiko eta jendeak jasoko duen horrekiko kezka zehatzago bat, ez? Horrek zerikusia daka euskara hutsez egiteko pauso horrekin? Bai, parte da. Asko aldatu dira ikuspuntua, zure ikuspuntu estetikoa, etikoa, politikoa aldatzen doa eta aldatzen da. Nik beti esaten dut, gaur egun nik egin nahi dudan teatro hori dala Barkosetik Balmasedara eta Ondarroatik Tuterara. Eta horrek baldintzatzen du komunitate bateri ari zara egiten antzerki hori. Ero nik duela urte bat, bi berrian idatzi nuen, unibertsaltasunaren kontzeptuarekin lehen ez nintzen kritikoa, obsesionatuan nengoen unibertsala izatea, gaur egun kritikoagoa naiz. Ze oso kontzeptu kolonialista eta frantsesa da. Unibertsala zer da, jibaro tribuak horiek ezin dira unibertsalak izan. Unibertsala beti da zerbait hegemonikoa denean. Eta orduan oso kritikoa naiz. Gehiago sentitzen dut gauza lokalean eta gauza hurbilekoan lan egitea. Eta horri aipatuz, eta denpora bukatzen dolako, ez dut nahi gero hau esan behar nuen eta hau esan dut ez da, hau ez da, esango ditut, arrapaladan esan nahi nituen gauzak eta prestatuak ditudanak. Eta gero nahi baduzuzuk esan, baite. Orduan, gauza bat gelditzen zait, gauza batzuk edo aipu batzuk esan genituen ekarriko genituela, botako ditut ekarritako aipu edo zita batzuk pixkat modari jarraituz. Aktoriok ere irakurtzen dakigulako. Eta arduratzen gara euskal literaturaz eta euskal poesiaz. Nola ez Bixenta Mogel. Bixenta Mogelek argi esan zuen berak idatzitako ipuinetan eta testuetan harrapatu nion Amagoiak berrian jarri zuen artikulu bat, berak esaten zuen Bixenta Mogelek berak idatzitakoaz. Gauza honik badago esan dezatela inorena dala, ez nerea, ze humiltasuna. Okerrik badaukate egotzi nere gainera. Eta bukatzen zuen esaten, berdin arteak ez du emango sagarrik. Eta hori gure euskal kulturan oso barneratua eukidugun zerbait da. Eta are okerrago gainera emakumea izan da. Berak ondino hori argiago eukiko zuen. Zoritxarrez. Euskaraz lan egitearen ideia hori, antzerki antropologian ere maisu eta guru izan dan Eugenio Barbari irakurri nion La canoa de papel, ez dago euskaratua, La canoa de papel liburuan, berak idazten zuen hor nonbait. Pertsona edo herri bati bere hizkuntza mozten diotenean,
emozioen jokamoldeko zerbaitez gabetzen diote, hizketaren eta kantuaren ekintzen bitartez adierazten dena. Eta nik hori bai sentitu izan dut, guri hori moztua izan dela, eta horren borrokan ari naiz, berriz ere gu berrasmatzeko eta ber irtetzeko eta ber ataratzeko eta ber esateko eta ber amorratzeko eta ber maitatzeko ideia horrekin. Eta uste dut, Eduardo Galeanorena joango dela, txiki hortatik, Eduardo Galeano aipatuz, gai izan behar dugu begiratzea merezi duten eta begiratzen ez diren gauzei so egiteko. Beste mundu posible horretara eramango gaituzten gauza txiki horiez jabetzeko. Eta niretzat hori oso importantea da. Asko betetzen naute gauza txikiek. Eta Jerzy Grotowski, nola ez, Grotowski. Aipatuz, azkenean Grotowskik esaten zigun, bizimodu bakoitza bizitza ezagutzeko modu bat da. Modu hortan, nik jarraitzen dut eta beste galdera bat pausatu nahi nizun, baina ez daukagu denporarik, eta izugarrizko garrantzia ematen diot, nik izan ez nuen hori beste batzuk eukidezaten, eta hori transmisioa da. Beraz, ni sagarrik ez dit ematen ez liburuak idazteak, ez aulestiko umei klaseak emateak, hau da ez dit ematen jaten, baina behar bat daukat eta egin beharra daukat. Aulestiko umei antzerkia ematen diet, eta aulestiko umei behin galdetu nien, zuentzako zer da antzerkia? Galdera hau zuei ere pausatu aldizuet. Zuentzako zer da antzerkia? Gustora entzungo nuke, ez daukago orain astirik, baina nahi baduzue gero pintxo potean edo pintxo hortan erantzun aldi dazue. Orduan, nik galdera hau pausatu nien, eta marraski bat eta idazlan bat egiteko eskatu nien ikasleei. Batek erantzun zidan, nire ustez antzerkia ipuinetako pertsonaiak eta ipuina bera ere modu errealean kontatzea da. Hau da, benetan gertatu balitz bezala. Antzerkietan ez da benetako autorik ez motorrik. Antzerkietan kartoi zati handiak erabiltzen dira margotuta. Etxea egin behar duzunean ez da egiazko etxea erabiltzen. Hori bai, eserlekuak behar dituzunean benetakoak erabiltzen dira. Oierrek erantzun zidan. Antzerkia da pertsonak beste pertsonen barruan egotea eta jendea ondo pasatzeko dago antzerkia. Antzerki batzuetan jendeak ikasten du. Antzerki batzuetan pertsonaiak mozorrotu egiten dira. Normalean eszenatokian egiten dira antzerkiak, beste batzuetan ere kalean, eskolan, eta holan banan-banan eskolako artistek antzerkiaren inguruko gogo eta interesgarriak eta marrazki ederrak oparitu zizkidaten, zelako perlak. Durangoko plateruek, De la Fuente anaiek, kantatu zituzten koplak gogoratu ditut. Ez diamante ez perla ez urre gorririk, alegrantzia baino ez dago oberik. Izan ere, zer da antzerkia? Galdera pausatu nienean, eskua altxatu eta zera erantzun zidan nilek, 6 urteko neskatoak. Danak ipintxi posik. Hala bada, behondaiola antzerkiari. Biba antzerkia. Amaitzeko, uste dut, ordu erdia pasadugula. 5 minutu daukazu. Ez esan hori, orain! Eskerrik asko. Bueno, aipuak nik egin nuen hori, Lipusek esan duen bezala aipu batzuk ekartzeko ariketa, ez ditut guztiak irakurriko, bat behintzat asko obsesionatu izan nahuelako, bere poema askoak bezala, Jose Luis eta Mendiren poema bat da, eta miskaraok eta horrelako antzaslanak egin ditugunean, gogoetatuz identitateaz, gorputzaz eta oso presente onden testua da, eta amaiera bakarrik irakurriko dut. Batez ere, nire kasuan, sustrai ez euskaldunak izan da, naiz eta, berdin dio, sustrai ez euskaldunak izan da, autuaren ideia beti oso presente egonda nire lanean, ezta? Orduan, honela dio poemaren amaierak.
Bizi naiteke beste hizkuntza batean, eta hala bizi naiz ehuneko esanguratsuan. Baina nik euskaraz bizi nahi dut. Portzentaje handiagoan hala nahi badut, edo portzentaje txikiagoan gogoak ematen badit. Ez hobea izango naizelako hala. Ez inoren ongaitzak osatuko direlako horrekin. Baizik eta nazio puska txiki bat naizelako, eta ni naizen nazio zatitxoa izateko, ehuneko hainbesteko batean, euskaraz bizi nahi dudala deliberatu dudalako. Horren derrigorrik ez dudalako naiz euskaldunani. Bakarrean ezer gutxi den euskalduna naiz. Bakarrean ezer gutxi naizen pertsona da ni. Eta hitzek beti naramate norbaitengana. Otamendi.